Jardunaldi hauek gauzak beste modu batera begiratzen erakutsi digute. Harriek, arkuek eta fatxadek zer kontatua dutela ulertzen lagundu digute. Eta ondarea ez dela zarra bakarrik, gaur egun zaintzen duguna ere badela. Jardunaldi hauetan gure arkitektura, gure iragana eta gure komunitatea eraikitzeko moduak bizitu ditugu. Elizak, baserriak, jauregiak, tailerrak, fabrikak bizitatu ditugu. Hiri eta landa ibilbideetan ibili gara. Eta gainera ikasi egin dugu bizita gidatuekin, arkitekturari eta ondarari buruzko hitzaldiekin, familia eta ikasleentzako tailerrekin, erakusketekin eta adin guztientzako jarduerekin. Tolosatik Hondarribira, Ordiziatik, Azkoitiatik, Oñatitik edo Irundik igaroz. 37 udalerrik baino gehiago kantoratu dituzte jarduerak. Bakoitzak bere eraikitzeko eta zaintzeko modua erakutsiz. Arkitektura ez delako ondarea soilik, identitatea ere bada. Ez dugu begiratu soilik, ukitu, galdetu eta partekatu ere egin dugu. Aurten Gipuzkoako Europako ondare jardunaldietan udalerri askok bat egin dute beren arkitektura erakusteko. Haien istorioak entzun ditugu, pasabideetan zehar ibili gara eta hormak beste modu batera begiratu ditugu. Eskerrik asko parte hartu duzuen pertsona, herri eta erakunde guztiei. Gipuzkoan elkarrekin eraikitzen jarraitzen dugu, kultura, auzolana eta memoria.